Bueno, bi egun falta dira urtea bukatzeko eta hementxe gaude, zintzo demonio bestetan bezala, gaurkoan euskeraz egingo dugu saioa, txula saioa hain justu. Badira, aurreko batian kontatzen atxunitzen, igual, pakito gogoan ekikotxu, 97 saio gazteleraz eta gutxi batzuk inglesez, eta 17 euskeraz bi urtetan. Orduan, bada, lan pixkat bada, Eta datorren urtean, hori, gehiago, ez dakit eta hobetogo, ez dakit, saiatuko gea gauzak hobetzen, edo gutxienez hor konpartitzen komunidadearekin, eta hain justu, komunidadea pixkanaka azitzen nahi da. Hasi ginen zerotikan, da, bueno, hor YouTubeen, da Spotifyen, da apurka, gehitzen doa, eta hori beti poxa ematen du, ez? Gu bestelare gustura egiten ditugu gauzak gehiegi arduratu gabe zenbatekoa dan ikuslegoa edo entzulegoa, baina, bueno, aitortu beharra da, poxa ematen dula, eta hor gaudela arro asko, eta euskeraz denian zer esanik ez. Gaurkoan ditut nerekin Josu Mugartegi Atain, kaixo Josu? Bai, kaixo. Zemuz gea? Ondo, betiko modun, tranquil. Baita ere Pakito Lujanbio, hemen kolaboratzaile fina, ia bi urte hemen gure bueltan. Pakito, zemoz? Ondo, oso ondo. Urtzia bukatzen da berri jazteko prest. Lazkao txikik esatezun urtiak ez diala juten gehatu iteia urtia gehatu. Eta nor bere buruan ere somatzen da, batipat argazkiak eta ikuste janian, ez? Joder, bain dala urte gutxi batzukuak eta ikusi, eta genio, gauzak aurrera dikoazte. Bueno, Josu, Markinan, ez? Aporretan. Gabonak etxin. Bilar baserrin, Josu? Bai, bixerra etzi urte barri, Gabon zarda urte barri, atain baserrexen. Bai, Gota Soloza baltarrekin, tapia, korredori xana pelotari zenekun, etxegu, gota bosta Andrian familiziaz, da gota maikita bata, baserrexen ataindarrak. Baina, bat falta zaizue, gorka ordea? Bai, oto, ala jateko geixalduko da. Bai, izango dezue. Gaina, hasi baino leheno aipatzen ari ginen, Josu, Mugartegitarrak, zestapunta munduan, ikeragarri izan zaretela, Nik behin ezagutu ditut gutxi batzuk eta gero eta gehiago edo... Bai, batipat berritxuarrak Mugartegi izenakin jogatzen. Bai, horrek, lehenako generazioiek etxezin parentelakuek, baina ez buru nire haitxan ramatik eta neu izin nintzen lehenengue. Markinen da hemen neu. Osea, beste parentela batetik, baina bai badauz, berritxun pilo badauz. Bai, nik nirekin ibilitako, elkarrekin ibili ginen, bat Mugartegi, Brisporre jokatu nuen berarekin, el Marquesa ditze genion, Astapotxa baserrikua, gura joan zan mundu ontatikan, eta gaina, badakatan edatotxo bate berarekin, zereni debutatu nunean Zaragozan, 14 urtekin, atea kontuk, eta handikan urte betea edo, pelotariak falta zirela Milanen, etorri zan Marquesa Mugartegi, han jokatzen aizala, eta ea junain nun Milanera. Eta berari esker, edo beraren bitartez, unitzan Italiara jokatzea, Marquesaren bitartez. Eta gero beste Mugartegi bat, Antxon ere bai, Antxon, Etxano, guare etxan Mugartegi, oso? Ez dakit, hori eskapa gutxeate. Eske hori izenak aldatzen zituzten frontoiaren arabera edo beste bat baldin bat zegoen. Bueno, hori alde batera utzita, Pakito, bi egun, eta bertxotan bukatuko dekurtia, eta bertxotan hasi edo, Bueno, igual bukatu ingo jo. Bukatu ingo, nik nahi nizuen galdetu, sartuko gea ez gaian, hor badazkagu, zer esanik ez, badago, beti zerraipatu, eta Winter Series jokatzen ari direna, eta ikustu batzo bukatu zan, eta erabaki zan finalerdiak nola izango diren, eta Daniakoare hor da, Daniako temporada, lehen esan dugun bezala
Gorka Atain handa jokatzen, Berritxun ere Master Series, Josu, Bai. alabare, hor tartian, Erika, Bai. hor dago, Bai. jokatu du, eta gero azalduko diguk zer nola juntzan lehenengo jardunaldia. Azteko, galdetuko nizuzkete, zer nabarmenduko zenuketen joan ari zaigun urtea aipatuz, Josu. Bat gauza, asko gongo dira, baina, bat. Nik neure ikuspuntutik behintzat begitxute, zelan zestapunti zelan dauen mediatikamente esaten da modun, ez da? Osea, frontoiek beteta, batipat, Donostien Hondarribin jente asko bilida, Hondarribi kriston ezitu izin da, baina gero, eramanek monteten da bena, ezito garantizau, esaten da modun, ez da? Izen be aldau zelako laguntzi dauken Euskal Telebistatik, oso ondo bitxantzeatela, zehatzerin geure kirola da, eta zenin norberape telebista ikusten dauenin, da ikusten mozu, bau dauela, anima gutxen da, nik bazelan, pentsetan eban, bilurren euken, ia olatu ez tan bajatzen, baina moten dau goruz doiela, osea, juteza Gernikara, juteza Edonora, gente pila dabil, frontoien, da gustu, niko izena baramendu, osea, olatu laola sige, osea, sekulo gogoetan barik. Eta anekdota bezala kontatuko dut, 3 bat aste Floridan egon gera, oin dela 10 bat egunero itzuli ginen, eta itzuli nintzenen etxera, postontzia, buzoia irekinun, da karta bat udaletxena, ez? Hau, alkate berria daukadu Donostien, da izango da aurkezpena, edo bate daki, ez? Nola bilatzen dituzten alako kartak. Ideia, zaborra eta botan nun, baina esan nun, alkatea eta neri zuzenduta. Donostiako alkateak zoriondu nau liburua atea detelako eta hori esanez, jaialai, asko postutze zala gure historia, gure kirola, eta aldi berean nola Donostien Final Four jokatu dan, eta aparte ere beste promotora horrekin ere gutxi gehiago badaudela aktibidadeak edo. Josu, esan nahi dut, bera ere olatura nola bait, edo bere asesore, bere taldeak, ez? Baina, bere izenean aliatu zitzaidan karta, eta esan hau pentsa ezina da, oindala urte gutxi batzuk. Postasun emoten dau, postasun. Testapuntari buruz, eta nik liburu bat ateatela. Azken finean, izango baniz jende ospetxun bat, o beste gai bat, edo Donostiari lotuta, baina benetan oso detalle polita lotuta biziari garen susperraldi horri buruz. Pakito, urti honen gainean, zer nabarmendu? Josuk esan duen bezala, duela 4 urte, hasi zanean Gernikako neguko txapelketa hau, izan zan, ezusteku eua, pandemien geundela, edukiekin, inork ez genuen sinisten, hau zer da, moda, aparra juten denean zegen dituko da nola ibili ginen, baina, olatuak segitzen du, eta aurten, da gero alde baikorrak, frontoiak beteta ikusiten diala, telebistan asko ematen dutela, eta gero azpimarratuko nuke neskentzat ere liga, aurtengo temporadan egon dela, liga bat 9 txapelketa egon direla, eta gero finala, guk Gipuzkoa arrantzat ere, aukeratu izana Donostia lauko finala, guretzat oaindikan are posgarriago, ez da, Durangon jokatzen aiziana, Donostien jokatzea, eta mutilen liga ere gehixio zabaldu zen, Daniakua ere sartu zen, Bizkain Cup sartu zuten liga horren barnean, eta nesken Berritxukoa ja jokatu zen, Mutrikun ere jokatu zen, Zumaian jokatu zen, neskak iparraldean ere jokatu zituzten uste Miarritzen da Doniban eloitzunen, da, hoi zabaldu intzan, hoi posgarria izan zen, alde hortatik oso baikorra. Badaude gauza batzuk ere, La Rosa guztia bere arantza izaten dula, ez da,
eta segitzen dula eraman jai aliben arteko hori konpondu gabe ikusi dugula, eta hori ederki daki Josuk, bere alaba Erika, Lur eta Arai hasi zuten nesken liga eramanen da gero ez zuten jokatu, baina bueno, orain badirudi hori bere onera etorri dela, eta bai hirurak Arai eta Lur Lejardi eta Erika Mugartegi eta Gorka Mugartegi jokatzea doazela, bai dira jokatzen ja eramanekin, ezta? Gorka Danian dagolako, baina besteak. Jode, beste lehia hori, Donostin da Hondarribin, jai alibek ere, hor antolatu ditu beste txapelketa batzuk, Berriozarren ere bai, Bermion ere bai, beste hain batzuk, ez dira hainbeste atera, baina horiek ere izugarrizko meritozkuk, ez da? Eta joku maila partiduk izugarrik izan du da, Donostiko Gran Slam eta Hondarribin jokatu direnak, ez da? Eta alde hortatik balantzea oso baikorra da. Ez dakite hurrengo urtean segituko duten txapelketa ligan txapelketa beraiek edo beste plazan bat irikiko duten edo ez dakit. Baina baikorra. Bai, itxaroten neongo gehaia berrikuntzari baote dauden datorren urteari begira, ez? Agian zerbait pentsatzen nahiko dira, baina bueno, hori euren esku geratzen da. Nik azpimarratuko nuke, zuek esandakoaz gain, notizion bat izan dela urten, Mai Ziriko proiektuak, azken finean alde inbertzuten bertatikan, ez? Hor nunbait fetxa bat zeukaten, eta Miami Jai Alai hautatu izana. Niretzako karga simboliko, estrategiko ona dauka zestapuntarentzako. Azken finean, mirari bat da, edifizioa, frontoia bertan zutik egotea, ez? Abandonatuta, eta horko arduradunek hautatu izana frontoia Miami Jai Alai. Eta otsailak 10ean han hasikoia, eta gainera hori granitozko paretekin, errebotea metrakilato edo plastikozko pelota batekin, baina bueno, seguru aski jokoak irabazingo du kantxa berri hortan, eta hori, nik uste badukala bere indarra, eta etorkizunari begira itxaropena sortzen du notizio horrek. Ikusiko dugu gauzak nola gauzatzen diren. Bueno, atzo, erabaki ziren finalerdiak Gernikan, Josu, Pakito, han izan ginen hirurok, eta bueno, lehendabiziko partida etzegon ezer jokoan, ez? Bakarrikan hori Erkiagak eta Ibarluzeak zer nolako bukaera emango zioten esusteko txapelketa bati, zeren ja kanpoan geldituta zeuden. Josu, nola ikusi zenuzuk lehendabiziko partida hori Erkiaga Ibarluzea, Goitia eta Lekerikaren aurka? Betxu, kritikamente berbain eskero partido eskasa izan zen nitzako. Osea, izan zen partido bat ritmo gitxikue, lehenengo zeta batipat aritzi asko kostetak onzartzi, da igerte zan, gu junginenin, beti erutozu, bueno, alesik ire bazten badau lehenengo batuko da beran taldeku da ez da izer, baina, gero, konturatzea ligile dala, semifinala, orduan lehenengo gatu edo bigarren gatu antzerako parecido. Eta izan zan partidoa rarue, osea, ni bueno, azkenean zeure urran egon nintzen, eta ni etxe bazko nintzen, da berbetan, da ez ritmorik, ez pelotazo batzukonak, ariz lehenengo zetin oso kanpun, ikusin eban, oso kanpun, bigarren zetin luzetu zan, apur bat, luzetu nire zan, beste ariz bat ikusi gendun, Jon Ibarluzea hoetotxua, da Alex, por ejemplo, al revés. Alex lehenengo zetin komodo, erretz, behize leike igual bestiak intensidade falta ukile belako, eta gero, enredau izan apur bat, digaren zetien, da izitxun beranak, bestianak eta danenak. Da, bueno, atzenin, espektakulu antzako bost dela, hirugarren zeta, oso ondo, oin.
beti bate baino gehiago zaugun modun, ez da, guga minoritza txiki bat. Osea, guk oinezatu gune, da, geuk biztio guleko, da, borondate honaz, da, sepentzeto guleko. Jende asko esango da, jo, atzoko funtzionio, sí, señor, boz dela, bilengo partidue, da, karo, hori beste publiko bat da. Bai. Zorionez gu minoria txiki bat gea, 2000 lagunen artean, eta aurreko hastian, esate baterako, ni etxetikaren ikusi nun, da sensazio berbera eukinun, ez? Bai, tanto onak, bai, baina ez ikusten partido oso bat esateko. Jo, haze partida ederra, ez? Tokatukoa noizbait, momentuz, nire iritziz ez da tokatu. Baina, urrungo biharamunian, outsider oitako bat, juntzan aurten lehenengo aldian, da idatzi zian esanen, jo, vaya partidazo que te perdiste, porque fue una maravilla y el tanteador da sekulako emozioa egontzan, da auta bestia eta nien ertien, Jose Poza, ematen dit, hau irakurtzea, zeren olako jendea behar ditugu, ez? Azkenian, hoixe behar deu, eta ez especialista gutxi batzuen zean asetuko tedan noizbait euren nahia, zorionez, ez da lehenengo aldia esaten degula, modalidadeak aurrera egiten badu guztioi esker izango da, ez horren beste guri esker. Pakito, sensazio berdina aldakak, bai. Pintzela... Bueno, nik komentatu diatu zei gaina, inoiz, aspaldi jabetu nintzen, eta aurten are gehiago, pelotari horiak zuek, hainbeste urtetan ibilizatenak, ateatzen zatela funtzioa bukatzen dut, nik bato besteik galdetu diet, han eskalera maila gesten da, ze, Iñakiak azterketa askartxo bat eta batete, cada vez entiendo menos, batek, eta bestia, hola nola irabazi daiteke ara botata, eta hauek, zaten dut, ez ditek disfrutatzen beste jende bat, eta gero aldiz aurten junaiz, sekula ikusi gabe zaukaten jendeakin, eta nire bonoekin ere jundia, eta gero galdetuta, bueno, txundituta, eta baldin badago emozio pixka bat, eta gero jokuen sistema honekin, ez da izaten partidu 30-35 partida batean, dekaile joan dela Izuarrizko aldea, alde handinak ere egon dira, 15, 7, 18, baina, bueno, gelditzen bada 15, 11, 12, eta hor pixka bat, hoi bizitu egiten dute, emozio hori. Eta orduan jende hori atatzen da txundituta. Eta nik ulertzen dut, teknikoki zuek, dakizuenak, ondo dakizuenak, esaten dute, horreatziken bota behar, horreatzun bota behar, edo hau etzun egin behar. Eta, zorionez, hainezio esan deken bezala, minoria bat zarete, gehiengo bat bestia da, bultzatzen nahi dana, parte hartzen nahi dana, juniten da, armalia betea, eta alde horretatik horrela, eta horiek ez dia sekula hasiko, gu hasiko gehan bezala esanez, zikin jokatzen dikorrek, hau jokatzen duk, ez dakite, beraiek esaten dute, ze abiadura esaten, nola zikin, zer esan nahi dek zikinekin. Atzo ikusi genuen ere, pelotan bat, hemendik hartu, hemendik ekarri eta auto guata. Baina horri ere, zailtasuna ikusten diote. Eta nola harrapatu du hori, nola egin du eta beraiek ikusten du. Ostia, hori nola jaso du, nola gelditu du pelotoi, zikina danean. Nik esan behar dut, asko gozatu nula goitian pilotakadekin, Josu. Ematen dion gatzarekin, gatza ematen dio, sakiekin hasita, ez? Zelako velozidadia ematen dion. Bai, dauke nerbizu itzela eta zeuk esasune, latigazuk daukez, inok ez daukezenak. Hoi momentu inok ez dauke hori. Johanek igule eukileike, Johan gitxia, ladutxek behazkoz gitxia, beruz, baina niote zan da pelotari bat
asentauko da ondino, geixa, eta bin asko eleik horraz eskumiaz, asko, barrizaz, bizixaz edo zelaguaz. Aurreko batian ere anaiarekin nizketan, arek ere segitzen ditu, Floridatikan, da esatezia, zenba gustatzen zaidan goitia. Urreizti baino gehiago, esatezian, urreizti, baina goitiari ikuste ziola zea batzuk, ez propuesta edo herramienta batzuk, horrek ematen latigua, hankak ze hanka dazkan, erreboteatu, betikoa, horre, Asentatzia, nola bai oso Garziaren zaera aurra. Atzo nintzen beraz. Bai. Garziaz, bidarteko humiekin egon zan, atzo nintzen beraz. Qué bien juega, sí, juega bien, pero siempre pierde. Hoi da, ez? Alesek daukez gauza batzuk, Alesek dauke bera bakarrekin aldau, da gero beran buruantzako kontradizio txarrena bebera da. Osea, bigarren setien 14 boteko hori dipen izan zakera. Osea, gutzako, ze inori minen barik, hori txarto da. Gutzako, gu pala minoria, esatogun moduen, ez da? Gutzako, han publiku neuen denentzako, behitxu bueltimon da junde sortzire boteko hori dipen da. Pakito, nik ez dut, etzitzaidan irituain erokeria kakotzen artian, eritu zitzaidan bere perfilia, bere izakeran kantxan oso, eta gainera hori ikusi izan genitu nolako gauzak lehen ere, bai, Josu, igual txikito Bolivar da tartekare, boteko horri doa jarri, eta segun atzian zein zeukan, jartzen ziren, okua moztu. Claro, guretzako, segun atzin zein dau, edo zelan da bilen, egin aldozu momento puntual baten, baina, a ber, amalaune, lehenengo zita irabazitxe, leke eze bilen txarto, arek ez banein leke zeuelako, no, ni mucho menos, ari okorriduako nan momentuen, eta kitxo. Baina nortasunare, bai, ez, Pakito, azkenian kantxa nortasuna, ez, pasibotasun bat. Ez, beha hausartadek. Saiatu zen ere sake bat biparetatea zen. Bai. Etzitzaion asko zabaldu, baina saiatu zen. Ni aldamenek guai esan nion, saiakeran bat egingo dik biparetea. Egintzun, ere, bera hortan hausarta da. Bai. Erkiagaren errendimendua txapelketan zehar, kanpoa gelditu da, ez usteko ondixamar bat, atzo ere gauza dotore askoak egin zituen, baina pin-pan-pun pixka bat... Atzen nipentzetu, berape nahi bala, bide ate honetik urten, partido bat ire bazitxe, baina ez gendun ikusi gu itxute gau esan aritz. Osea, igual intensidadi falta, izeleike, baina aritze, ikusi gendun hotz, gero flasak daukezen minutu bixen lau tanto etxotxu, baina, atzenin nik aurrekun bezan, pelotiantzako txarra ez da aritzez egotie. Aritze egongo da, oingo txapelketan espada aurrengun egongo da. Baina, ni pentsetot honek aztik eta egoti, alde, urresti, nitzako urrutiapek kriston txapelketin dago. Osea, horrek egotie oso garrixe da. Bai, hor berdintasuna da nagusi, ez, pareja guztien artean, azkenean eozini erazili zaioke. Hori da. Bai, egon dira ezustekoak, ez da, izan dui da 10 jardunaldi, eta 12 partidu. Zatikan, bai, estraineko egunean eta atzo, 2 partidu egontzian, ez da. Eta 12 partidotatik hor, 3 ezusteko esango nukenik izan duidala, lehenengoa eta hundina, Erkiaga Ibarluzea, Ladutxe eta Zabalaren aurka. 3 jokotan, eta Larrita estu, 5-4 galdu zuten, tanto gehiago eginda, partido galdu zuten. Hoi ezustekoa. Baina lehenengo jardunaldian ere, egontzan kakotzen artean bada ere, ezustekoa, zeren inkognita bazen goitia aurreko urtean magiketik etorri izan da
etzun errendimendu ona eman, baina aurten lehenengo jardunaldian etorri berria eta berak esaten duen bezala, baina patatak eta arrotza jan eta ensaiatu eta jokatzea, ezta? Eta orduan zen, nola etorriko da, eta lehenengo egunean jokatu zuten Johan da Gorkan aurka, eta favorito nagusik, ne ustez, Johan eta Gorka ziren. Johan aurka. Eta bi jokotan, 15-12 eta 15-12, irabazi gintzuten. Eta goitiari ezitzaion nabaritu magiketik zetorrela. Egia da, Johan da Gorkak ere ez zutela bere biziko partidu egin. Ez batak eta ez besteak. Baina, bueno, horre esustekoa izan zen. Da, gero, 3. esustekoa ere nabarmenena Erkiaga eta Iberluzea Olaran eta Gorkan aurka. Olaran sartu zen ordezko bezala, eta errez gustatu zitzaidan Olaran. Bi partidu intzitun, ematezun etzaukala responsabilidadek bikotea bestia zela eta oso joku alaia eta oso asko gustatu zitzaidan Olaran. Ezate sustekuak horiek izan dut da hundinak. Bai, da gero paune partidu epe atzenin presiño bari jokatzen bejakinen bida. Orduan, rematipe asko ez da bisegoten, faiora jokatzen dabe, eta Olaran horretan, sartu de bota, kapitan general, osea, oso ondo. Olaran betxe hartu dabil, berai botaten botzie, osea, urresti baten kontra, eta aritzen kontra, eta hor txibiltzen da ez du, baina espotzezu botaten, ni pentsetot final erdiz eta Johan etorriko dala, titularra bera zan, eta, bueno, Johan beste gauz, pelotari beste diferente bada. Aritzen kontrario txarrenare goiti izan lehik, nikaro, ja, urte batzu... Aritzen, bai, velozidadi gaitxik. Velozidadi gatik handa, orduan, nahiz, errematea ez oso ona izan, kiston velozidadi egiretortzen da, orduan, reflejuak edo... Bai, nik, por ejemplo, aldezi ikustotzetena da, bebai da, igul, zuk esasun modun, ez da, aritzentzako, kontraizio txarrena, jokatzen dau, zeran kontra, aritzen kontra, alezek, eta beran jokun sartzen bada, jarraitzu itxen da, osea, ez daki gule irulau tanto aprobetxau da, bueno, ja, hau oportunia hartu ditut irulau tanto, baina nire joku ez da zure kontra jokatzi, osea, atzenin, ebitauen bide aritzen kontra jokatzi. Eta hortxe peketan dago apurtxu bat, baina, bueno, politxe izaten da ikustie, veterano gaztian kontra. Eta gero polita izan da, mailitikan etorritako hiru pelotariek, Goixerri ibili da pixka bate hirugarren partida betosio, baina beste biak, bai Alex Goitia eta Tomas Urrutia, etzun ematen handikan etorritakoa zirenikan, ez? Hori notiziona da, datorren urteari begira. Are gehiago esango nuke, besteak baino enkantxatuago zaudela ematezula. Nik pentsetot ekarri da bena dala nerbizu geisha. Beste golpe bat, beste hori, atzenin urte guztien jogatzen zau esenin daugizuz nortasun batzuk da bisixaue eta letxi eta... Eta auspoare bai, zerenan magiken tantua bakigu nolakoa dian, da han fizikoki espazaude oso ondo sufritzea gogotikan, eta orduan, eta baita ere errematia tanto egiteko, pixka bat nola esaten da, elambre audiza el ingenio, gaztelera esaten da bezala, joder, bai, eta hori, azkenean kantxan egon direla maiz. Bai, golpiaz etorri dira. Eta horretan, final erdixetan be, Johan da Gorkak hori golpikarringo dabe. Egunera jogatzen dabiz. Ez dezagun ahaztu, Josu aipatu dek Urrutiaren partida atzokoa. Neri asko gustatu zitzaidan. Ez dakit zuek nola ikusi zenuten, baina motor txiki horrekin zenbat metro intzitun, 11. kuadraren juntzan alako batian, da erreboteatzen, da bere lanak etzirenak ere egiten, da txapo, nire ustez.
Nitzako, atzenin, hor lehenengo partido jogatu bena bisek oso ondo jogatu ben, Del Rio golpe itzela zeuen, eta gero Del Rio junde Berutz, bigarren partidoia txartua jogatuan, da atzo, nitzako oso txarto jogatuan, kritikamente. Esan mobitzen, ez totzen, eguen gordetan moduen beran pelota zue, da atzoko partidu esan hilala bizi. Osea, eta ez bankantxa asko kubridu, urrutiak kilometru exagerau eiban, semat errebote, detorri izan, errebotita, eta semat errebez, atze dutze errebezaz, amar derdixen hartze ban. Eta Del Rio guen, kantzau modun, igul nerviziuk, izeleik ez dakigu, baina ez totzen soltau pelotiai beste egun batzutan soltautzen moduen nitzako. Da urrutia oso ondo. Bai, batek ezazte gaur gozien. Bai, palu jozitxun, hombre, eske, chico, cuadro 11, cuadro 4, saca, esto, no sé qué, no nos falla olvidado, baina inbe bai. Nik, iritu zitzea, Pakito, pelotare, bestiak atatzen zuten berria, edo moniko motelak, eta gaur egun jokatzen diren pelotak ikusita, barandikarena da motela zanda, hori, Del Rio hori, zera da, ez bere arma kentzea erabat. Bestetan, baino, motela hua zala irutzen zaik, Pakito? Bentsat, bestetan eman zion zartako ez zion eman. Horre, Josuk esan duen bezala lehenengo partiduan oso distiratzu egintzun, zera López eta Urrestin aurka, ja, bigarrenean Goixerritan mantxikin ez da, atzo zenbat peloteta gaizki jarrita zeon. Metro bat, pauso bat. Eta han, bote pronto, bote mierda, zerbait egin nahian, anibili izan, baina hainbat pelotetan, ez dakit eskerreko pareta bustila egiteak zer ikusile izan zuen, eta pelota geste zitzaion, baina ez zen kolokatuta egoten. Ez da sekula izan hankaskarra, Del Rio, pausu oso motxa dauka, oso motxa. Eta arrankatzeko asko kostatzen zaio, baina ez da, etzan, barandikak ere sakia harrapatze bazun, nahikua zuen txokoa sartzea, nahiz eta pelota sortzira jun, etzan juten aurrea. Aldiz badakigu basket, lekerika eta gorka eta horiek, pelota horieta iritsi egiten dira. Azken aldea López ere iristen ibili da. Baina eske Del Rio oso geldo zeon. Bai, gero Gero beste gauza bat dauka ere, ez du itxaroten, ez da juten pelotan bila, eskubila egin askotan. Gelditzen du, itxaroten dio, hartuta, gero hasten du bere dantza. Baina ez da juten beste batzu bezala pelotan bila ere. Pentsatzen jarrita mutil horrek zer nolako ibilbide aukidun atzea begira, ez? Horrek ez du peloteatu sekula ez. Beti hori da, boxeoan bezala, jo hondiko boxealari batek ohituta dagoenian, pinpan da aurkaria lurrea botatzen. Ez? Eta besteik ez daki. Baina konbatea, borroka luzatu ala, eta etortzen da nian bat, estilista bat, edo pixka bat a media distantzia, hola tita, nekatut azkenian besoak etxita ezinean, azkenean beha galtzen du. Eta nik Del Rio ala ikusi nun. Ez dazka baliabideak peloteo batean sartzeko, erantzuteko, pazientzia, eta hori, Josu, ere ezautu dituer eskubiakin jondiko pelotarik, baina hirugarrena Lalo Elordi beti aipatzen dugu. Pixka bat eutxiezkero desesperatu itezi. Eta aldiz... Armare alakua zakaterez, eta honeke badauka, atzo, ez dakit, ez zegoen kainoi bat zestuan edo otarrian edo... Egiz izan... bakarra hori izan, un balin, ez? Bai, emote ban lehenengo partidun pelota geixa ebizela, emote ban. Izeleike bai, igual, efekto kalefazioan, kalefazio ipin itxeguan, kalefazio ebe bakizu horre gauzak etxin dela, peloti ziketu itxen dau, izeleike. Baina, bueno, ezin patalak, osea, nehiote zan, bai, danadan,
igul peloti nahitxe apurtxu bat bojotxu eizen, bera ez zeuen freskotasunaz. Bera ez zeuen. Osea, hori pelotazo soltau, zema pelotazo ezitxun. Ezitxun asko soltau. Da atzo zan egune, soltetako, atzo zan egune. Aldiz, atzo ikusi nun errebesakin hobetozio altxatzen, errebesakin. Atzo errebesakin, gaur atzeago, bestela errebesakin ez du ezarri, oso prezipitatuta askatzen du. Segi, parkatu. Bai, osea, normalian prezipitatu egiten da. Atzo, geixo gelditzen da, geixo atzeatzen ari da. Behitxo, geuk hoxe berroa egin gendun, eta atzenen izen zen, nitzako beran kalterako. Akomodauzan apurtxu bat, errebesaz jugatuko apurtxu bat, da errebesaz del Rio oso noble da, atzenen baske batek eta janetxen dabe, eta xabik eta badakixe peloti trasteetan, eta ni pentsetot horti petorri leikela, atzenen bera behigul errebesaz komodotxua sentiduko zan, baina errebesaz del Rio hori partidu errebesaz ezin da bilo hasi. Eutzi apur bat, eta bestik egun txarra ukidetxela. Eta gero, Josu Barandika gehiagi behartu gabe jokatu zuen, eta eskapada txorrekin erdi albotikan sekulako mine egiten du Bernikan. Eta errebote euskinez oso ondo iban. Eta erreboteatu oso ondo. Dinamika hortan oso ondo moldatzen da. Oso gero... Nik atzo Xabi ikusin eban komodo. Sufridu barik. Lehenengo zetin tanteadora egon zan ez due, baina niote zan joko ikuspuntuetik ez ben askoz dutu Xabi atzo. Ez zan asko sartu, baina sartze zan bakotxien, tantu berantzako zan. Eskumi asko oso ondo. Eta arrez gau barik, eta karo, urrutiak eziotzen bota bain, zezebola botakotzen, amargarren kodarren hauen. Ikustu esan partidua kontrolpean zaukatela. Kontrolpean. Sensazio hori transmititzen zuten, eta baske etzan izan du bestetan ezagutu dugun baske, atzo, akatze desente izan du zituen. Gero esan zuen berak txorkatila bilurritua edo zeukala, eta horregatik, eta baina kontrolpean euki zuten denbora osoan partidua. Final erdiak erabakita gelditu dira, ligaxka sisteman da, ez da bakito, orduan denen kontra, eta datorren astelenian Urreisti eta López, Goitia eta Lekerika, Goitiaren eta Lekerikaren kontra, partido polita, aurretik ameintzan, gero esaten ari garena. Partido oso bat ikusten dugun esateko koño. Denoi asetzeko bulkoa. Bai, partidua teorikoki ezin da esan final aurreratu bat dela. Ezin da esan, hemen jokatu inbierdia partidu guztik. Azken alde ikusi dugun López, eta nik uste dut López oso motibatuta dagoela, eta López motibatu batekin, netzat beraiek dira favorituak. Netzat beraiek dira favorituak. Jokatu inbierko da, baina netzat beraiek dira favorituak. Aurrekuan zeinin kontra galdu zuten? Bai, galdu zuten hauen aurka etxoin, horiek galdu ziten Urrutia del Riokin, bita batea. Baina lehenengo jokua irabazi zuten, da ja zailkatuta zeuden. Baina itxura, López itxura etzan horren segurua. Etzun beharrik. Bai, ez dakit pari, ez dago horrekin edo bestela ere pentsatu lehike. Nola ez dakaten ezer, baina orduan, lasai jokatu eta Urreistik oso dudaskokin ibilizan, Josu, nik ez da, nola ikusi zenun, baina ematen du, ez dakit, betikua, Zenin klasifikaute izan batzuk, bestik ez, Imanolek esaban elkarrizketan, intensidadiaz jokatzen danin, badakigu nora estan bota bier, badakigu del Rio hori zein bihotzegun, osea, besto da partidu ez da kontun hartzeko nitzako. Osea, ni pentseto da torren hastien
atako da bela euren estrategisi pelota patalaz jogatzeko, leke, bueno, ez eliminetako, ez da, leke ondo jogatzen da pelota patalaz, baina bajatu txenda, ez dauke atakie, eta alesen latiga zue diferenti da, pelota patalaz, eta ni pentseto nitzako claramente Lopezen alde. Neure iritzi. Lehenko, esan dugun partidu hori, Urresti eta López Urrutia del Rio aurka, esan komunikazio handirik egon, Lópezen aldetik. Behin lehenengo joku irabazi zuten da, aurreko bi partidotan izugarrizko komunikazioa izan duzun Urrestikin, berarekin, Barandika eta Basken kontra. Lehenengo joku errez irabazi zuten da, bigarrengoan 15-14 larri eta ez du, baina orduan gainean egontzan Urrestikin da nola. Hemen ikusi nuen ja lehenengo jokua zailkatuta zeuden, eta pixka bat solte utzi dut, Urresti pixka bat solte. Bakarri ja bukaeran ja, 3. jokoan esan zion, goazen ondo egitea, ondo egiten dakiguna. Hoi esan zen, baina horreko pixka bat solte. Nik uste du beste jarrera bat izango gula ikote horrek. Ba, ize gaina, lehenengo partidu irabazti da klabe, osea, klabe. Bai. Nik harin botata Barandika Baske Urresti López. Osea, nik olantxe botako neban. Barandika kondinok ez dau presiñorik sentidu, egun bat txarra aukiban, bestik maneja utxu, pakito que esan modun kontrolando un poco, eta oin luzetu biko dau, aritz ez da, importanti da hori, eurentzako be, atzenin, 3 partido gatxak, por supuesto, danentzako, baina asekibles. Eta favoritos López da Barandika. Inkognitare bada anaiena, Johan eta Gorka, Danian, Ileia, egunero jokatzen ari direla, zailkapenean ere Mosguinzen bilak daude, bi anaia daude, bakigu, kuadruare, bueno, alako da, esortzen ez. Baina beti hor daude, Labana hortatartian oso lehiakorra dira, iparraldeko pelotariak oso lehiakorra dira. Kontrarixo txarrak, baina, por ejemplo, Imanolen kontra jokatzeko, Imanolek dauke beste klase bat horren kontra jokatzeko, horri, por ejemplo, komeniako erritmu oso bixixe, egon tranquil, Imanolek sartuko dau, la cuarta, la quinta, o la reduziduko dau. Noizbait, hoiek maian gainean ukabilkadare jobierko dute. Bai, hori bai. Johan, ikusten duzu, ze bajonazu errezakin, ze latibo emateion ere bai, ze arrankiakin jokatzen duen, ze gogua afizio daukan, eta esateko da, hori bainala 5 urteo ezautu nuen, pentsatu nuen, honek espadu garro bila jokatzen, ez du inorre jokatuko, baina ez diot ikusten progresio bat esateko, badator, bai, una de cal y otra de arena, edo volviendo a lo mismo, esto pero no ganan, osea, alako batian, sasoi horrekin saria edo inbirko dute, ba, ez? Ba, oin dauki aukeri, Bai, horre gure... Gainera, zelan dan gauzi, esatuzuz, ba, egunero jokatute nervioso sektorko hori, eta egunero jokatzen 54 metrotik. Osea, nahiotesan, pelota zue eta gorputze inde daukie. Osea, zen frontoluzi bakarrik erniken dau, inok ez dauke besteik. Eta nahiotesan, hor, desventaja enkanchamiento, baina ventajie, pues, nervio, asentamiento, kantxan egotie, eta egunerotasune. Bai, fizikoki ondo prestatuta, han egon nintzanean, Danian, jai egun batian, etxetikan prontoia gertu dago, eta esan, bueno, ningo nahi jabar batematen saiatzen dago ikustea, eta bi mutil gazte ikusi nituen atzian, esprintak iten, da bere biziko gimnasiak iten, da zein ote dira, eta bi anaiak, Johan eta Gorka, ez, orduan esatezu, joder, gu normalian, pakito, baki, zeite genuen ez jai egunian, hartuta... Ondartza, pasiatzea. Pasiatzea, edo bakik, lasai, eta horiekan jota amorrazio batian
ariketak egiten, ez? Horratikan, bai, Barandika Baske oso pareja fuertia, baina, zartagina zutan probatzen da, eta ikusiko dugu, tokatzen zaien nian pixka bate hortzak ez dututia. Bueno, Polita litzake, esusteko batzuk egotia goan ere. Oso politia izango litzake, oso politia. Atzenin gazti, nik horretxik ezagutu, nitzako oin presinioie Barandikak eta Lopez edaukie, A ber, respeto ganekin, atzenin eurek da azkenengo urtietako figurak, eta nitzako eure daukie presinioie. Osea, presion, favoritismo, zozer esatea. Gero, Barandikak ere, etxeko zama hori ere, eukiko du, alde batetik babestuta ongoa, baina etxian hori sari potolo bat irabazi nahi horrek ere sortuko dio pixka bat tentsio puntu bat. Bai, horre eskarmentua edo esperientzia, haundi nahi, hoie dira, Barandika, Lopez eta Leke. Hoiek hirurak, Gernikan finalean egona daude. Hirurak, Lopezek irabazila eta Barandika eta Leke, final hartan, galdu intzuten Diego Beaskotxea eta Lopezen aurka. Tanto bakarregatik, 3. jokun. Orduan, hoie dira, eskarmentua edo hobeto kudeatu aldutenak, baina preseilua de bai. Etxian da preseilua eta, bueno, temporaldia ondo hasi dute, Barandika eta Leke. Durangokoa, pokua, da bueno, eintzat, horrek ere ematen du, hori plus bada, ja ondo hasilea eta egotia eta ikusin behar. Nik Johan eta Gorkan artean, beraien artean anaiak izan da, komunikazio handirik ez dut ikusten. Hori da, bate daki, ez? Ez dut ikusten, bezalak inugien bestela, baina ez dakit. Ez dakit sumatzen duten bikote bezala anaiak izan da. Eta batzutan izaten dira, anai batzuk sumatu egiten dutela, anaiakin jokatzeatik, beste batzuk ez. Ja. Bueno, Josu, eta bada beste txapelketa bat ere jokoan hor gertu, zuen etxetik gertu berriatua Master Series, eta Erikak parte hartu zuen, Alizekin, Iart eta nundakat hemen nun baita puntatuko, Arai, bai. Galdu, Bai, atzenin oso bikote hona txendabean, fronto txikixen, Erikari errezkentzotzien, eta atzin kargauen joko asko, eta atzenin jokun espasa sartzen, gatsa da, posiki Erika beran partidu ibanaz, baina, atzenin fronto txikixen da, Araik nitzako lehen marketan badau diferentziki, Erikari kentzi konsegitzen badau geixa marketan dau. Eta holan txikiz esan partidu. Iarte bagarri remate bat botaban, partidu guztien. Eta, sin más, jokatu gustora, posik, eta urrengora arte, etxainen bihar. Baina, gustora, posik. Iarte eta Arai aurrek urteko txapelduna dira, aur berritxun, ez da? Bai. Eta Alizek zenbat urte ditu, 16, 15 urte? 16. Nungo tarra? Markineko ere, bai. Eta gero, mutiletan, Erkiaga eta Aratz, bakito, hau ezagutzen dut, Aratz. Goikotxea. Aratz goikotxea. Maian anaia da, ez da? Bai. Bai, oso pelotari ona, oso. Gaztia, gainera, gaztea, ez da? Gaztie, dauke fakultade batzuk impresionantik, errebesa da hankak, futbolin dabil, urte askotan, portero, da dauke hanketan inger bat, eta gero dauke ambizinoie. Osea, killer. Eta, hor pelotaria handi bat dago, atzien, Bai. Futbola ikusten bagaitu, ez? Bai, ez dakit, badakite Ibarren egon dela atezain moduen, oin ez dakite Ibarren dagoen edo berritxun bertan dabilen, ziot esan seguru, baina nik ikustot oso zagero ondixe hor, oso ondixe. Eta gero jokatu ban aritzeaz, da aritzek berreztasun asko mototze, Erkiaga, ez izan zen, bai, Ales
Del Rion kontra. Ez ben egun euki, egiz izan, partidu esan ganorazko izen, gutzako. Baina, bueno, atzenin gazti ondo, aritz kumplidor, Del Rio esan gustora ibili. Eta, bueno, baina atzen ikuskizinu emoben, 15-13, eta izan bat izan bestia, 10 edo... Bai, 15 eta 13, 15 eta 8, bigarrena aixe irabazi zuten. Bai. Bigarrena erretz da sufridu barik. Bai, bueno. Orduan, segitu beharreko pelotaria orduan, Araz Goikotxea. Zenbat urte, Joksu? Ez da itxidikan edadekue, edo bat gaztia dan, 17 edo 16. Asko jota, 17. Asko jota, igul 16, Horre, ari dira ateratzen horre, Argoitiare... Komeniako, berai pelotari moduen, Komeniako berritxutik urtetan jutie, ze gero markinan lantzimin etorten da, eta geixa sufritzen dau. Claro, berritxuko golpi markinen bakizu. Gainera, posturak ere ez dira luzatzen da... Hori da. Azkenian, ez dakit, kontoi txikisak bere bentajatxoa baka, baina luzeran beste... Bai, hori pasauako apurtxu bape akordoko zari zuek, Felizen lobie, Ibon Aldazabal. Ari batuako, errebesa, kriston errebesa, kriston latiga zue, baina motxo. Motx, nahi esan, ulertzote zuek. Suina motxa. Hori da. Beti frontiz-etikan behera, pixka bat altura hartu biharrian, betikan da horre atzea iristeko sekulako latigua behar da. Bazeukan, baina, bueno, gehiago behar da. Bueno, eta urrungo hastian zean, Laia eta Neritz, Lur eta Maia dakate... Bai, bueno, Maiita lesionaute dabil, ze oine jokatzen egon die banakakue, bizkaikue, bueno, provinzialak, Gipuzkoan bebai, da Bizkaixen bebai, eta banakakuen borrau izan. Ze sorbaldetik berritzuen esazten sorbaldetik eukela zozer, eta ondo dauen, errixia jokatzeko, baina ez dut zerrentzun rarorik arrezkero, azizke jogatuko dau. Gero, Urristi eta Leke, Barandika eta Zabalaren kontra ere bai, hor betikua ez, asmatu hori. Bai, hor, ke pasa. Bai. Hor, ezke berritxu fronto txikixe da, en pelota bizkor da, gatxa da azertetie, ez da. Normalien, hori partidu, fronto luze baten baliz, bezalek izu, bueno, guztetate Urresti gaitxik, porque no seke, edo bara Xabi gaitxik, porque no seke, ezke berritxu da, pues porokajie. Bueno, eta berritxutik urrun xamar, Danian hain justu, Gorka Tain, zemoz, ari da, Josu? Bueno, hor dabil. Estadistika fijatu naiz, eta hortxe ez? Bai, hor dabil, bueno, atzenin, jokatu inbida egunero, eta Gorka pelotari oso gotza da, arranketik ostetako asko, egiz izan. Baina, bueno, bigarren doi atzelaritzetatik, eta atzenin nik beti zatotzet fijetako bestiekin. Osea, Gorka Sorozabalekin, hoien armin hartute da, baina fijetako horrekin. Eta, bueno, hor da, oine basain, oine geurre amaitzen da puntuazioie, eta ez da izelan izango dantemie, lehenenguaz, bigarrenaz, eta, bueno, ia, suerti deuken, eta osasune. Bai, Mosguin zen artian, Pakito, iparraldekoak danak. Zei pelotarian lehen da bizi daudenak iparraldekoak. Kuadroa, bikua da, 12 hegoaldekoak eta 10 iparraldekoak. Eta zerrendan, garaile bezala, iparraldeko pelotarik. Eta tartean, hainbeste tambur eta olaran ibiliko txukor? Baita. Tambur da olaran? Gorkak esazten domekan olaran aurkatiatik zoze raro ez da bilela guztara. Galderatxo bat, bueno, ez daka, badaka honekin zer ikusi Daniakin, baina horren aparte, aurreko ligan Bizkain Cup jokatu zen Danian. Danian, eta izan zen Gernikakua bukatu, eta handikan
urrengo asteburu Bai. hartan bertan. Aurre, bai. Aurten ere izango da, edo Bai, Bizkain, bai, badago. izango da, Petxa eta, bardinetan. bai, gaina igual Josu gehiago jakingo du, baina Amerikan jungo dia 3 bikote, Josu, eta gero, Ez dakit zelan dan, handikan bi, naztuta hemengoekin, ez dakit zelan dan, egiz izan, goiko komenta usten zozer, ondino formulie lotu barik eukiela, ze hor da bizela berbetan, igual bikote geixa erun, bikote geixa sartu, ez dakizela ondo eurek zela nein, ez dakit atzenien entzunzan bebai markinen, badak zinuik beti izatote modun guk barixekutan hemen gaztien partiko eten izenin mundu konpondu txogu, guk mundu, pelota mundu guk konpontzogu. Da entzuzan Magic Cityko pelotari xepe parte hartza doizela, bikote bi, eta orduan, hori formuli apliketan bozu, oza, Magic Cityko bikote bi, amendik beste bikote bi, Daniatik finalera altzen dizen bikote bi edo bat, ja, 5 edo 6 di, orduan, ez dakit seguramente zelan izango dan. Ni pentseton igulo nio publikauko dabe. Publikauko dabe. Bai, hor zirriborroan benipin, Magic Citytikan ere pareja bat itzegin da, edo gero gauzatu ibiako da, gaina izenak. Bai, esaben frontoi honon, ez ditz, Alex Goitiak edo Soser ez ban komentau. Soser baina izatutzute, ez dakite seguru. Daztotzen nahi galdetu inori ezer, ze galdetzen bote inori badakizu, zuzetako galdetzu zu, esatu zesemik ez da izan, da, bueno, ni tranquil nada. Ni neu noi, geu goi ez, Andri eta Erika eta neu goi ez. Baina, pakito, egongo da, txapelketa egongo da, berrikuntzekin, seguru aski, zeren Magic Citytikan ez dakit bat, bikote bat edo bi Josuk esaten duna, ikusiko dugu, baina hori ere albiste hona da, zeren azken finean, testapunta egin biaduna da, zabaldu. Etxetikan pixka bat atera ere bai. Ondo etortzen da, ala izan da. Bona da, zeren aurreko Bizkainen 4 bikote izan ziala uste dut. Hemendik 3 joan ziren, eta gero Danian zeuden Urresti eta Gorka jokatu zuten. Orduan, eta egotea ja 6 bikote gutxinez esaten duzuen bezala, ja beste enpake bat dauka ja txapelketa horrek. Eta enpakea eta oihartzuna hemengo notizitan, zeren horrek asko balio. Olatuak segida. Hoxe eta juna danok ikustugu zelako injerra daukeen eramanek, betxen da benen lan agaitxik, ez da, bazeran Euskal Telebistan bitxartez eta, esti zaldu txoskue, eta danok oso posik, osea, neotezan urtengo dau horre Telebistan. Eta gero, oin, jakinde, zelan Magic Cityko modelue Miami jaiela ere doela, seguramente ibiliko dizu zerrepentzetan, edo berbetan, edo dana alakoe da. Ni pentsetot sumeti importanti dala. Badauz batzuk parrestar. Así es que sumar. Gu gehiago gea motosierra baino podatzeko, nola esaten da, pakito kimatzeko, zeakin, kimatzeko, ze. Guaizikin, kas, motosierrakin baino hobea da, ikusten dut, eta holaxe izako da. Josue, hor, barikuak aipatu dituk, Santi Olabek antolatutako ikusten ditugu, sare sozialetan, zarrendak eta emaitzak, eta bueno, hor badago ambientetxoa, edo hor ere aktibidadia badago, zenbaterainoko arrankiak jokatzeu. Buf, betxu gauza bat esango zut. Bueno, Santik entelitzen dago, ez da eskolian bitxartez, atzen, pasau di partiduek, normalien veteranuena, veteranu respeto guztixekin, igual, Zabala, Iber Luzea, da honek jokatzen da bai, Erik etorten da askotan, Erik, Astion bebator, Astion gainera espana ekiboketan, goixin egona Santiaz, da esazte, Erik eta Goixerri kontra dizela azkenengo partiduen. Osea, Goixerri torri izan dela aztebi, da taban arranke bat, guk izatogun modun, pelotan modun, de flipar. Contagioso, ez? Bai, izen zan, Gerniken jokatu baino aurreko egun bi aurretik. Eta goguaz. Baina hor, bat ekarto guzu, ekarten die, gaztiek, honek juveniles, kadetes, hortze, 18 urtera arte, da, bueno, gustora, oso gustora, etorten die.
guan egoten ga, la grada kritika. La katedran egotea zate, ez? Hori da, ekarriz, non ikusten dugu, zesto barrizaz ekarriz ez du, geuko ikusteko, eta zeinek itzu, direk eta maztako, no seke, bakizu, bete. Pakito hori beharrezkoa da, holako saltxa eta... Bai, dudik ez gaiatan dum da markinan, bueno, Barkatu, nik bentan esango zueten. Nitzako, asteko, momentuik edarrena, da bariko atzaldia. Ze jartegan, bostetan, da, sei partido. No pasa nada. 6 partido. Ba, ya está. Zazpi bada zazpi. Tak, zerbezita joat hartu, Henri Bocadillo hartozte, kontuk esan, gero la moviola, akortezari moviola futbol izan ez ezan, eta nik, benetan, bariko atzalditan nitzako, impresionante. Guri, Pakito, urruti xamar gehatzen zaigulako bestelare. Bai, dudik ez, horrez giru hori. Eta gero oso garrantzitsua gazteak veteranokin nahastuta jokatzia, txuriz jokatzia. Hori da oso importantia. Txuriz jokatzea, ez diala ensaiatzen praka motzakin autu eta ez, txuriz jaztea, eta gero hauek begira daudela, katedra begira dagoela. Oso garrantzitsua ere, hauek eta horrek presilua beraintzat, zuek ez, Josu, zuek bate presiluik ez dakazue, ez errezat, baina haiek bai daukatela presilio pixka badu, eta ona da, presilu hori sentitzen joatia, gero bereiek kudeatu behar dutenien. Eta gero gaztiek markinarra bat, guk, por ejemplo, markinar baten jokatzen badau, motriko bar baten kontra, edo Tolosatip etorten da asko altuna, asko etorten da. Eta egul kontra jokatzen da benin, da guk izaten motei, ata pelota barrexe, edo horri bizixeko meniako da, kaso etxen da bedanak, edo tiempo eskatu, no seke, osea, nik izan dute, batzuk itxen dabe kaso asko, esan ezkero, ata toldure, ata ingo ben. Etxekuk ez, baina kanpotarak, ata toldure, ata ingo ben, seguro. Santi Olabek aukeran dauzka pelotariak edo beti programa osatzeko ezinean nolakoa da egoera? Bueno, beti, eguten da jenti preste torteko, gaztiekin ez dau problemarik. Problemia dau nausixi hauekin. Nausixegia, badakizu, atzenin batzuk eramanen dauz, beste batzuk, bailo etorten da, bailo noainetik etorten da jogatza. Osa, bailo pasan aztin, etorri zin hola da kaparroz. Osa, nire esan, gabonetako txapelketi jokatzen gabiz, ja finalak jan desidute dauz, eta baina gaztik honek 18-17 urte gu eta, horrek enkantauz. Da gaina, lehen atzedutza purtsu bat botata, aratzen kasue. Osa, komeniakue markinen nosipein jokatzitak. Da ez da izela izen txapelketaku, baina zuriz jantzitxe. Ze hor bai ikesi edo probo alduzuz gauza batzuk. Txapelketaku bada, bakizu ze pasetan dan. Bai, tu dime que levante de revés, pero es que no me interesa levantar. Por ejemplo, eso zer esatearren, Bai. Ze hona, holako ekimenare badagoela, eta euren batian Santi Olabe konbidatu behar dugu, Pakito, haber, Bai. Gustora ingo ban, Maizu ikuspuntua, gaina pixka bat zirikatzeko ere bai, haber, zer egiten duten jokua garbitzeko, edo... Santi, por ejemplo, eguen atzalde danetan irratixen itxen da, berda? Hemen irratian, bai. Eskolari buruz? Bai, azteko emaitzak, baina etxen hau berbak afizionau modun da profesional apurtxo bat ikusten baina dana, oza, berretxun ze partidu usan, Durango Txapelketik, Gernikeku, Steizer, oza, dana. Bizkaiku Liga Baska, dana. Ze ondo, bai. Zea, horre, guzti hori, esaten duguna, olatu bat eta ez da olatu bakarra, olatu bat, atzetik beste olatua, itxasoan izaten da bezala, ez da? Azkenian olatu handila hau, ez da? Sortzen ari dana, eta urrengo urte hau ere, badirudi, bide bereti doala. Ikusten nahi gehagoan Gernikako neguku hau, gero pasatzen geha Daniara, gero etorriko diale Keitiokua, besteak, eta ordon neskak ere, bai, hor
beste nik eskatuko nukena datorren urtekuai, ja behingoz eraman jaialibe hori pixka bat bere onera etorriko balitz, zeren eta hau esaten dut gehiago, Gipuzkoarra bezala hemen dauden bi plazak Donostia eta Hondarribia kudeatu ditu jaialibek, eta partidu izugarrik eta izan dui da, baina orduan, horre beste aldea de badauka, jokatzen badute punta-puntako horiek bestek ez dute jokatuko, edo izango du, hoi onera etorriko balitz, eta Josu hemen dagoela, galderatxo bat egin nahiko nioke Josuri, nola dago hor, ikusi dugu aurreko urtetan, eramanekin jokatzen baduzu, edo hemen jokatzen baduzu, esklusibidade hori, eta hori bere hortan segitzen du? Ez da esklusibidadi dan edo ez dan, por ejemplo, eramanek nik esango zu Gorkaren kasuen ezagotze, eskatzotzela kompromisu eurekin. Atzenin nik ikustot ulertzope bai eramanen ikuspuntue esaten, baniaz basa, neu basa, da lagunduen gotzut geixa, izeleike, baina nik pentsetot hau esklusibide dala da ez dala edo derechu dizela edo ez dizela erretzena da pelotarixan buruen lagetie eta kompromiso ondixena pelotarixantzako. Ni pestot hor Euskal Federazio bat daukegu, gobierno basko bat daukegu, eta ni pentsetot hor beste batzuen lana bidala hori konpontzeko. Zehatzenin, pelotarixe eure pestaz dana kondizio bardinekin, batzuk irabaziko zuelduko dabe, beste batzuk ez, eta orduan, ni pentsetot hor nitzako bai alto da garbi zatot, gero igul ez da baliziozetako ez, baina Euskal Federazioiek eta goberno baskuek oso lan handixe daukia, horretan. Nik ez dut hortik hasi bidala. Gero, enpresak, euren artin izaten bada ez mutiak ez, amiaki, aunque venga Hitler guzgar konponduko, edo ez dakidu, ez da, nire esan hori aparte da, baina atzenin ni pentsetot lehenengo arrixiek beste batzuk alegindu bidizela ipintzen, neure ikuspuntetik. Bada lana egiteko olatuan gaude, baina beste aldetikan konpondu beharreko gauzak badaude, eta, itxaropenarekin segituko dugu. Eta olatuan gaude, eta hoi bat, eta beste zerbait ere datorren urteako edo eskatuko nukena, lehen Josuk aipatu du, horre ostialetan etortzen danean norbait sestu berriak da, ekarri sestu hoi, eta hau sestagintza. Sestu egileana, nola dagoen hori. Hor ere bai norbaitek eskua sartu behar dakala, eta hor bai laguntza, lau daude sestu egiten, lau bost, ez dakitzen bat dian. Nik, por ejemplo, badakit alegin batzuk indizela haos berbainde, estelo batzukin, ez da izer da. Atzenin guk konstientega zelako problema itzela dauen, eta ez da etorriko dala, ez arazuaz gauz, dau. Eta zestak etxien da, zestie guzteti, zesti ulertzi, ez da etxetik, ez da etxen egun batetik bestera, ez urte batetik bestera, bez. Zestero danak azizin, eurek azizinin be, lehenengo tejitzen, ez da izer, poko a poko, atzenin ideltzero baten moduen, ez da, ideltzero batek ez dotzu ingo biser bloke bat bospizokue, baina, zerrixen deitzen motzezu, da esaten motzezu, kortan zulu urte oste, humedadi gaitxi, lehenengo, egin gotzu. Da, gero esaten motzezu, enkaski, gero, enkofradu dizu, korta da nau, egin gotzu. Da, denporiaz, ingo dau, zerrexe. Baina, eske zestakin, nik hor bai, atzerutz botakot, bai, ostabe esaten, hor, gobierno baskuk dauke nitzako, ez da pekatu dan, ez dakit zer dan, baina lan impresionantie jakinde, zelan enpresak dauzan lana etxen, frontora erun gentie, olatuen mantenidu gentie, Atzenin, eramanepe hori problemiko da, jaialibepe bai, eta iparraldekupe bai, hori arazuk euko dabe. Eta
Ni Azken pentsatzen finean, hori euren lana dela, erretzena zer da, gure kirola kanpora bota, gure kirola saldu danei, gure kirola bai, zesti maitxe dugu, baina zozerren bida. Osea, eta gaina, eure diru da. gai potoloa da, larria, grabea benetan, sextarena, eta beste baterako utziko dugu, zer lehen ere jorratu izan du dugu, Inigo Kartzakortak ere partu izan du hemen, ez dakit, isilian dagola dena ematen du, ez, gure, beste baterako utzi berko Bai, ni pentsetot horrek temiek merezi dabela ekitaldi partikularra. Monografiko bat horri buruz, zeratik, bai, osea, gehiago, oso larria dago, oso larri dago, nik ez dakit, adibidez, zuek badauzka, zuek seme alabak aideana jokatzen, eta aizeate ikusten hori, eta nola dagoen, ez dut esaten bakarrik daukan presilua, osea, daukan balioa, garestia da, garestia, diru asko balio du, garestiana beste gauza, bada, hor ordu asko daude sartuta. Olatuaz ari gara Pakito eta Josu, olatuaz, baina olatuak egiteko, olatuak mendean hartzeko surf tablak behar dira. Eta surf tablak izango balira artizautza, garai batian esgurrezkoa egite ziren bezala, eta bakoitza 5.000 euro baterak izema kostatuko balu surf egiteko ola batek, ez genuke ikusiko hemen zurriolan edo mundakan edo ez genituzke ikusiko mutiltxoak surfa egiten, eta hori testaputarekin ere bai oso danak txundituta egatzeia, baina haien seme alabek, umetxiki horiek nahi badute ikasi, arazo batekin topo ingo dute, eta hori da ere benetako kontzientzia hartu beharra, eta batipat neurrik benetako behingoz gauzak egin, ez gure modun bata tuia mia, ez, kantxan bezala, tuia mia eta pelota bien artien, da azkenian kakazarra. Bueno, Pakito eta Josu, urti ondo bametxo, berria hobeto hasi eta jarraitzen digun hori, zer esanik ez, eskerrak eman, hemen gaude, espiritu asmoa daukagu, eta hori, ilusioarekin, eta olatuaz, zestaz, winter, ja. Bueno, gauza bat, nola ez deken eskatzen, ni botakoit. Bertsua botakoit. Azkenengue, urteko azkenengue. Astuta ziok. Astuitzaiok. Bai, astuintzai, baina hortarako, tak, betia, boi, Josu, atzela jabeti, boi. Igual naite egindek ia atento nengoen ikusteko, ez da? Ia erne nengoen ikusteko, ez da? Baina, badakit, bizkarzain ona izela. Pakito, venga. 2025 ia itzalia, izan du berrikuntza, izan du mamia, mutilek bere liga, ta neskek beria, denak jarria dute bere abilezia. Loratzen segidadin ere indako hasia. Loratzen segidadin ere indako hasia. Oso ondo, Pakito. Bueno, hobeto. Esan bezala, ondo bukatu, ondo hasi, eta osasuna izan dela. Josu, hoxe da importantiena, beste danak etorriko dira. Beste da, sekundario. Floridan da esaten da bezala, Happy New Year everybody. Ondo izan. Same to you. Venga, ondo izan, adio.